Are eta prekarioa iko. Bagoaz, Bai, ez nazaudete goizeko saioetan, atzo era maiketan. Ez du gazteok bestea aguantatzen, alde zarreko tabernetan. Aizatzen zarete zuen bai, baina zaudete gaztetasunez blai, ez prozesu hartu duzuen lasai. Bai, zuek jakitunak zaretenez, gubida izan ezazuen mesedez, galdera kabrel gehiagorik aren. Maduriken, zuek jakituz balitzain maduriken, zure egiten izakea imaduriken, zuek gabe hauen ditzaken posible. Kongresu hori eta korea, bekaren arazotea, baina ez dantuko norte. Lortuko dugula ez du jartzen izalantzan, emaitza zenbakiak bai ditugu hemen dantzan. Ondo bizi zara zuen zantzez izan kesu, horrez ebat presioa aguantatu dezakezu. Hiru aste sumetan ekainaren biadada, eta tesiak hartu beharko du abiada. Ikertu eta ikertu, emaitzak aztertu, naizta bileretan gutxitan agertu. Zuela guztia nahi dugu eskertu, ikertu eta ikertu, egu bat ikertu, esperimentuetan, emaitzak aztertu, naizta bileretan gutxitan agertu, zuela guztia nahi dugu eskertu. Maduriken, zereko genezakea imaduriken, zuen gabea olitzake posible. Maduriken, moztuko joan dizara. Ikertu eta ikertu, ermugat ikertu, esperimentuetan, emaitzak aztertu, naizta bileretan gutxitan agertu, zuela guztia nahi dugu eskertu. Madu!